Zertan ari zara? Lurralde historikoaren aldizkari ofiziala irakurtzen ari naiz. Eta interesik duen zerbait balakar? Oposizioen berri ematen du. Pasen garaia, irakurri, irakurri. La administración convocará a la oposición, concediendo 7 días de plazo para formular solicitudes. Maiz, horrelako esaldiak partizipioari zeta erantziz itzultzen ditugu, jakin gabe erdaraz ere gaizki eginak daudela. Gerundioa ezin baita aditz nagusiaren ekintza izan eta gero gertatu. Arretaz begiratzen badiegu esaldiei, izatez koordinatu kopulatiboak direla ikusiko dugu. Ea ulertzen dudan, administrazioak deialdi egingo du, eta eskabideak aurkezteko 7 eguneko epea emango du. Hori da, ezta? Bai, concediendo horrek dena nahasten du. Nik i concederá esango nuke. Inolaz ere ez, deialdia egingo du eskabideak aurkezteko 7 eguneko epea eskainiz. Nik ere hori bera uste dut. Ez da gerundioko esaldi bat, esaldi kopulatiboa baizik.